Bueno, eguerdi ona, dan hori eta zorionak, hemen egotea itxik, urrundik etorzarenok, iparraldetik, Barcelonatik, Madriletik, edo Bilbotik, behar bada. Zorionak hemen egotea itxik lagunarte honean zaudeteta. Ni nator ona, mezu triste bat dakart, eta tristea zaitik, nator gizone handi bilen aipamena itzeko, 18. mendekoak biek, eta tristea da nire mezua da tristea, ze han, 18. mendean, 16 eta 15. Lehen ikusi dugun bezala, eta orain modu bera segiten duelakon. Boderreak ez du izten inori lehioak irikitzen eta gauzak azaltzen. Ez bakarrik euskerari edo zer geuze barrieri, danak boderren ondoan dauden guztiak eitzen diote, ba, alden dana lotzeko eda frenateko. Eta horregatik nau triste, ez dutelako uste hori aldatuko denik inoiz, espada, orain interneteri esker, bildu gara hemen gaudenok, eta interneteri esker, adibidez, Manuel Larremendiren iztegia, nik lortu nuen 2008an, lortu nuen. Ordu arte, banekien iztegi baseola, baina zegoan modurik lortzeko. Eta 2008ko negu guztia eman nuen iztegi hori zehatzki ikusten, eta ikusten gizon honek Manuel Larramendi zelako lana egin zuen irumende pasata diela. Horregatik, itxaropena, zein dan? Itxaropena, ba, orain errez dago edo norekin, ba, alkarrizketa bat eukitea, edo mezu bat bidaltzea, edo hori. Bueno, gizon handi bi honek dira Manuel Larramendi eta Lorenzo Herbaz. Larramendi andoindarra eta Herbaz kuenkakoa. Hori nahi du esan beti egon direla gutarrok eta kanpotarrak bere, asmatuz dabena, hamen zeu zer balizokoa dauenik. Ez dozue pentsa behar, segurazki ezagutzen dozue gizon handi honek, baina ez dozue pentsa behar, edo zelako gizonak izen direla. Izen dira, goren mailako gizonak, bizek izen dire Jesusen konpainiko kideak, eta orduko jakinduen artien, aurrentarikoak egon dire beti lehenengo mailetan. Zer eukidabe honek aurka? Ba, ilustrazioaren denporetan egon arren, estaduek beti egon dira laguntzen, giroa mantentzen zuten jakindureri eta ikerleari. Eta honek beti egon dira baztertuta. Adibidez, Larramendi ez dute naz asko luzetuko zeden, poraz txarto gabiltzez, baina importantina esateko, Larramendi gizon jakindure handiku izendala, bazekien italiano, latine, griegoa eta gaztelania. Horrek guztiek ondo, eta ingeles ere aputxuet, eta franzesa ere bai. Osa, gizon jakinduna, egon zan italian bizitzen, eta ganera, Jesusen konpainitik etorten ziren guztiek, beste kide guztiek edo apaiz guztiek, beste munduko ertzetanetatik, ekarten zioten honeri barrilek eta Herbazeri bezala. Holan ziren aurretik asko, beren garaiko jakinduren asko aurretik zen milena, beti. Baina, gorrotua eta enbidia begiluzea ez da errezkentzeko eta izen dira honetaz hau gaitik baztertuta. Bizek idazten zuten erderaz, baina erderaz idatzi harren kuenkakoa Herbaz ere bazekien neiko euskeran gain. Bakarrik idatzi zuen liburu bat Herbaz euskeraren gainean, esan liburu bat euskaldunok
nola neurtzen zuten denpora, egunek, hileak, asteak, eta horrela. Eta hori horretaz idazteko, ba, nahiko jakin behar da. Eta ganera, eundez idazti da euskartak edo gutun da guzti, idazten zuena, ba, lagunei eta beste jakin dueri. Eta lan bat daukaguk osatzeko, nik zati bat betetu dut, larramen diren hiztegia guztia irakurten eta ikasten berdik. Bazeukan akatztuet larramendik, lantzin behin, guztetzen zitzaion sartzen, broma bezala, guztetzen zitzaion sartzen berba batzuk bestiri ipurtik emoteko. Eta horreri horatu ziren bestiek esateko, ez dako la formalera dirik eta olakoa zela, eta horreri esker eta beste euse batzuri esker, ba, baztertuti izen ziren. Baina, sasoi da, gaur zuen danok aldo zue iztegia deitzi zeratik, eta ikusi, ze argia zen gizona, eta erbazena bebai. Erbaz, hori aparte, erbazen zientifikoa. Bazekien matematikak eta astronomia eta zientzia asko. Osake, linguiste baino asko maila gorau, zegoen gizona zen. Nire aholkue, ba, albado zue, topatu honen lanak, eta ganetik bada bere, begira atzu beteman. Eta, bukatzeko, etorna zesatera, luzetu, ez itzi, bestintzako segungo da, gero, galderak edo zateko, ze, budauenak aldau topa. Patxi, erreza da, gaur egun errez topate dozu, nahizune, ez dakizu, navegati baino, Eta kapitena izan behar behar, nabegate, erreza da. Erreza da. Eta noperaren esku dago, hori, norbait admireteko, ba, jakin inbide, ze idatzi dauen, eta sartu behar zara, bere zeatan. Eta, aztu baino lehen da. Pakok esan dauen berba bat, etorza azte burure, esan dauenien idalgize. Idalgize da erderazko berba bat, dinoienak, dakizien jakinduek, datorrela fijo de algo, filum de algo, hijo de algo, de calidad. Mungiko edozein baserritarra daki, injabak idalgitzea dala, zurizek alde batera botatea eta gorrizek beste aldera. Idalgitu euskerazko, aditz bata, idalgia, distinzion, hori izta, separazion, hori idalgize, euse errezaurik, horretarako topa dut. Ba, holakoan dauz, eundez, milez berbak. Larramendik, 2000 baino gehiago, atarazi zuen, eta ondino gehiago dauz. Nire ondino, segiten dut, eta ez da egite, azkaningo berba sartu dutena nire iztegizien da, arnez. Ba, aldakizu arneza zer dan? Arneza, ba, astuai eta mandoai jartzen zitzaien, zera kordelak edo, indarra beto. Arnez. Etemologistek arnez adirazteko nora doaz. Adirazteko, hain errazan dela, hartzen dauena. Arnez adala, hartzen dauela indarra eta zera. Holan errazak dire, zukezatu moduen. Zertzen zara nien ikustu, hain klaru, hain garbi dau. Bueno, patzi, bukatuteko, etornaz ona esateko, honek gizon bi handizek, emazortzi mendekoak, ez dutela alperrik lana egin. Ze, irumende pasata, hamen dauz euren lanak, eta hamen gauz gu ataten lanak, eta topaten Barejoko gauzasko. Eta eurek egon dire sasoi hon baten, ilustrazioaren denporan egon dire, ilustrazioa zera dalakuen, ilustrazioa. Ba, ilustrazioa ez da, hain zagon, egia da topabidena. Ez egiz egugaz, danen aurka. Eta beste azka, bugatzeko, ba, mesu tristea, ba, denporazko galdu dela, eta gauzak gaur egun, unibertsitatean eta aldameneko lekutan, eta aldundiaren dekoien zeratan erakundetan, ez dala inor boiten. Nor dago hemen gure euskeraren zera, akademiakoa? Nor dago? Badago hemen norbaite? Badago hemen Bermioko udaletzeko, jakindureko, badago hemen inor. Ez? Ba, hori da, pena hori honi da. Gure lepon gainen dauela,
Ba, hori, hori oportunidadi eta hori beharra. Besterik ez. Galderari. No, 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 no le echaron, no le echaron, le echaron. No, no. Pero fue cuando le expulsaron a los jesuitas. Ah, bueno, cuando le mandaron a Italia. Herbas escribió todo en Italia, ¿no? Sí, sí, en Italia, prácticamente hicieron todo en Italia. Sí. A ver, escuchad, escuchad. Anteriores que participó de Chávez y que estaba trabajando en él y todo eso. No, no, no tenía yo esa información, tampoco he buscado por eso, por esa parte. No me extrañaría porque la gente que destaca, ya saben lo que dice el refrán: no. al clavo que sobresale, martillazo. No, pues es, que sobresale. ¿No? Es que esto ha sido una represión continua. Continua, desde, sigue igual. Desde los tiempos, desde primero, desde que empezaron con Año de Viterbo, que es el más odiado de todos, a este. Y luego ya esto es una constante. A estos, a cortarles el cuello a todos. Es una constante eso. Entonces, sí. Te quiero decir que el asunto es que tenía que ser unos que se tenían que estudiar la historia de Iberia y tanto de la de España como la de Portugal. Tenía que ser verdadero, pero aquí los tenemos apartados y malditos. Sí, sí, malditos todavía. Son sí. Escritores malditos. Sí, sí. A mí, ahora, para que tú entiendas también, en el año 84. Yo estuve con le llevé yo a Ita a Vitoria, hubo una reunión del nomenclátor vasco. Se juntaban allí los editores, los que hacen señales de carreteras y tal, para ver qué negocio había. Allí conocí yo a Koldo Mitxelena. Y yo le decí, a Koldo Mitxelena le oí decir a otro, creo que era a este de Iparralde, que luego fue directivo de... creo que era Icharra, le dijo... Así al oído, yo le oí, dijo, aquí tenemos otro Astarloa, como burlándose, como diciendo, aquí tenemos otro Astarloa. O sea que, ¿eh? Pero eso es un orgullo. Para mí, sí, pero Rentintín con el que decía, entre ellos, como diciendo, amén. Es una propaganda brutal contra estos, contra Humboldt, y es por lo que estamos en este punto. Porque además, como estos lo enmarcaban en parte en el tubalismo y la mitología que han llevado sí. Totalmente al otro extremo del Mediterráneo, que probablemente sería una mitología de todo el Mediterráneo, pero se han apropiado griegos y romanos, entonces, pues es una cosa bastante, denunciable. Bastante fuerte. De sí, sí. Y les han culpabilizado de eso. Sí, sí. Y ya, pues. Con esa disculpa les han. Les han quitado, pero tenéis al alcance, es buscar en la internet. Caldera Bat. A ver, Ser. Salía acá buenas andos. Bai. Salía acá buenas andos, temporada escoa dudala. Eta bai erakunden zikusina partetik eta universitateen aldetik, ez dala eserrin euskara benetan aztertzeko. Bai. Lan inje. Bai, lana asaletik, bai, sakondu ez daik. Fonologia eta bai. Bai. Nire preguntia da, zeitzik pentsatzen duzu hori holandala, oza, zeitzik hartatuten da hori. Bai, bitu, ni naz geografoa. Bai. Nire karrera maitu nuen, ba, 2002 edo holan goizetik. En nuen topa, nork zuzendu nire tesisa, Espainiako izenak, geografu bezala, eh? Espainiako mendigen izenak eta errekan ebaien eta landen izenak, zelan datozen euskeratik, eundez eta eundez eukinez, adierazteko errez. Eta ni geografo izen da, eta ez dut aurkitu. Alde batetik, zuk ez dakit badakizu, ala ez. Zuk eraman duzu inoiz barko bat, ontzi bat eraman duzu itxasotik. Da, zuzoaz ontzi baten itxasoan, martxa guztian. Ematen zazunean lemari aldatzeko, azikeran gogor eman beratazu, eta ontzia ez da azten mugiten. Baina gero, milardi ibildanean orduan igarten da, zelan hartzen dau. Azikerako
Hasikerako indarra da txarrena, larriena. Hasikera aspaldia, aspaldikoa da. Bai, inok ez da gure, inok ez da gure. Ba, hasikera hori, dakigun. Euskaltzain